Erñat eta Makoki Faktoriak ekoiztutako podcasta. Marruma kulturala. Kaixo eta ongi etorriak Marruma kulturalen podcast berri batetara. Garai hauetan nazioartetik datozkigun notiziak direla eta kostatu egiten zaigu festa bat ospatu nahi izatea, baina 6 urte betetzen ditu gure proiektuak gaur, hemen. Eta, duela 6 urte hasi genuela ibilbide hau, eta konpromezu bat hartu genuela gure kultura, gure herriko kultura eta sustatzearen, eta gure noizbeinka ekartza ditugunea musika taldeak eta bar, eta orduan horri ekin bar genion, eta hemen gaude, beste urte batez, 6. urte hurrena betetzen, gora gu. Eta norrekarri behar dugu gaur? Gure urte hurrenetan egiten dugu alako gauza raro bat, ez dugula hain akustiko formatuan ekartzen musikari bat, gitarrakin bakarrik eta bar, egiten ditugu esperimentu handiagoak edo ezberdinagoak, eta gaurkoa bai dala esperimentua, zeren ni ere ez dakit zer ikusiko dugun gaur hemen. Zergaitik, diskarik ez daukatelako, kontzertu batzuk eman dituztelako, diskarik egingo ez dutelako, hori esan diate orain, baina, berezia da, beraien aurkezteko era eta bar. Beraz, jazta, txapa guztirik gabe, nahi duenak bilatu dezala marrumakulturalak.eusen gure saio guztiak eta asteragoaz. Mesedez txaloak, gaur gurean, Antuxuna eta Patx. Ongi etorriak beste behin ere, Abar irratsaiora. ITZ eta NK dialean gaude, gaurkoan Marruma kulturaletik elkarlanean. Oiten bezala, Antuxuna eta Patx izango gaituzue satarri lanak iten, produkzioan Makoki dakagu, da teknikan txusta. Eskerrik asko danoi eta zorionak Marruma kulturalai. Inork ez ditugu, edozeinak 6 urte betetzen, beraz... Argi horrekin. Lengo batin bidalinun Sherlock Holmes Watsonekin Ene Andre ideala please bilatzeko eskatzen. Check it out. Check it out.
Berandu da guretzako. Sigritzen egina ez da, hiri guztien gertatzen. Arrastori batera utzi gadia, joan adirudi, joan adirudez. Sigritzen egina ez da, hiri guztien gertatzen. Arrastori batera utzi gadia, joan adirudi, joan adirudi. Bueno, kaixo eta ongietorriak, zemuz? Arratxaldeon, Makoki. Bueno. Hementxe gaude. Konbidauta eta oso pozik. Iritsia eguna, orain dela urte bat esan izula, utzi azarorako... Azaroren ematen txugu gauzarraritok. Zuek etorriko zehazte. Bueno, notatzen da esagutzen gara biok, eta... bueno, Antuxuna Nagore, Patxuz Unai, batzutan egiten dut jolas bat, baina jakin nahi nuke, hausertzen zeata bate bestea aurkeztea. Nola aurkeztuko zenukete bata bestea? Iasi. Iturriko urak dakarren esperientzia eta zen guztia jasotzeko Antixuna hementxe dakago. Txalo bero bat berarentzat. Wow, hori sampleatu ingo diat, A ver, nik ze botatzenen. Agian, barkatu baina, ni bezalako jende asko egon daiteke, ez dakiena zer dan Antuxuna. Antuxunak beak esplikatzia, zer da Antuxuna. Hau, ikuste ez du ez da, grabatzen ari dezeate, bertakuok ere, pues, betiko katilu ederrau, metalezkoa, danea eraman daiteke, eta denatarik eran daiteke bertatik. Beraz, influentzi bikaina. Sartu zuen poltsatan. Eta nola aurkeztuko zenuke Patxuz, edo Patx? Euskal Herriko lausoketako aztietako bat. Oh, yeah. Hemen, bira, metapodcast pixka bat. Talde askori galdetzeiet, aber ze abesti prestatu behar dituzuen, eta bar. Eta, akaso, letrekin eta egon daitezkelako, bueno, gaizki ulertuak edo, eskatze diet, deskribatzeko abestia esaldi bakarrean. Bueno, beraiek pasa dizkiaten esaldiak ez diate ezertarako balio. Eta da, gaur egun ikusi dezuena egiten dutelako. Aurkeztu behar eta por los cerros de Úbeda. Claro, itoitz ezagutzen duen edo nork badaki zertaz dijoazten kantuak. Norbaitek. Gure lanazan, hoi austia. Bueno, ikusi ez bali badute, notatuko dezue, itoitzen kantak moldatuko dituztela gaur, baina sartuko era hortan geroago. Astapenetara jongo bera, nola hasi zineten musikan, zer gaitik, zerk bultzatuta? Betikoak bultzatuta ez, kuriosidadea eta jolasteko grina. Bueno, baina, kontatu pixkat, nola hasi zinen. Gure kasun. Pertsonalki, gero sartuko bera taldean. Proiektuakin ez, personalki, ni 10 urterekin akordoi bat jarri zidaten gainen, ze ikusi zuten txirulakin jolasean ibiltzen nintzala, eta ze txirula? Porta dulceotakoa. Baina nik enun irakaslik izan, nunbait hor etxen, amoran etxen, bazeon olako manueltxo bat, notak hauek dia, bale, eta kantatxo simplek, eta ni horrekin trastatzen ibili nintzen, eta 10 urtekin, negurazo ikusi zuen, bueno, ni igual instrumento da jarri barko jo, eta zapla akordoia, plast! Eta lasarten, ni lasartearra naiz, lasarten bagenekan olako eminentzi bat akordoian, Antonio Mercero, eta bertako akademian hasi non. Da gedoztik ja, pues, musikak engantzatu nindun, eta, bueno. Baina, zinegilea? Ez, Antonio Mercero nahi da, ez? O Javier Mercero, barkatu. Vale. Antonio Mercero zinegilea da, ez que beti nahaztu ditut. Vale, igual... Big die lasarteko, Igual ni nahaztu nahiz, barkatu. Bai. Niri ere eskusoinu bat jarri ziaten, aurrena, solfeokin batea. Eta guain hautsa hartzen nahi da hor... aspaldian. Neriake. Bai. Orduan, bueno, ez dakit, jarri zizueten hori,
gustatu zitzaizuen hasieratarako eta ondo, edo zan gauza bat, astuna. Politia da jolasien ibiltzeko, gauza morduak inditzakezu. Baina hori da gaur eguneko perspektiba. Umiaz ginal, ni behintzat, soinu puta hau. Eta baina karruakin behar naiz musika eskola zen azka. Baina musika beti gustatu izan zait, orduan beste ikasketak egitea garrantzitsuagoa zen bere garaian, eta horre hontzan pausa txiki bat, baina beti ibili naiz ume koruan, edo musika eskolan, edo musikaren lotua nola bait, edo artiai. Eta gero etorri da, nera bezaruan etorri zen bateria jotzeko benetako gerrina, eta hor taldetan sartu, musikaz berdina ezagutu, xelebre jendia ezagutu, eta xelebrek erikiten segi. Nola, xelebrek ere, nola? Xelebritik gaitu. Xelebritik, bai, bale, xelebritik. Bueno, ez dakit, errepaso bat egin nahi nuke pixkat azkarra, saretan jarri dugu, traiektoria handiko musikariak zeatela, Patxu Sona, baina nagore, la de Dios. Orduan berari utziko jote esaten pixkat gainetik, ze taldetan eta ibilizian, ze niretzako lan gehiagi da. Gonbidatu ninduten Zarauzko lokal batea, eta hor hasi izan nire bidia. Bateri jole bezala. Bateri jole bezala, bai. Eta orduan bazian Lowriders, Sira, Perlak, baita ere Eztengiro Erromeria, gero hortikan etorri zian Urko Menaia, Rafa Berrio, Joseba Belenuar, Makuluken, nun ez dut nun Patxuz, Kilimak, Mairu, Frank Blackfield, hori da, eta hola. Ia ezer. Eta batemataztu zait, seguru, Eta astu intzaio igual garrantzitsuna, igual, akaso, ez? Bai, zure proiektu propioa, ez? Antuxunan proiektua. Bai, beti berdin. Izango, ni zure managerra edo. Favorez. Bueno, eta hortan jarraitu horretik, Patxuz, zu? Neri asko sinplego da, Bueno, bai. Ni musika eskolan ibili nintzen, musika eskolako hainbat taldetan jotzen nun, batez ere folkan inguruan, baina hortik atea behar nintzen, da laguntalde baten, musikari gina, lau musikazaliak, eta osatu genuen jenin, gure nera bezaroko, pixate lutxo igual, baina nera bezaroko taldetxua, da horrekin hasi nintzen. Lutxo? Zakitzen bat urte gane Oskar baina hogei... Eta nire txiko hogeia, hogei, igual, bai. Hogei goratzen. Zezitala den denboa, Esan zen unean jenin, ostras, ni kontzertu bat ere honintzen, Mogambon. Eta gaina, ostras, gara gordo ferio baten ondoren. Ze mozkorra, ez nintzen goratzen kontzertu bat. Hogei urtetik gora. Hogei urtetik gora baldima dao, hogei urtetik gora da, auskalo zen batean. Gehor, pop-rock talde baten sartu nintzen, Aliberian Erromeian, Iratxo Erromeian, Makulukenen urte morduak eman ditut, da azken aldi urteotan, nagorekin, da abez batzan kantari, oso ondo, guztua. Eta Antuxunan. Eta Makulukenen elkartu zinen, ezagutu zen duten elkar. Makulukenen ezagutu ginen. Hor simbiosi bat egon bardu, ez? Aizu, eta bai, talde agundu dago, ritmo afrikarrak eta egiten zituzten, afrobeat. Eta hor esatez, bai, baina beste gauza bat, nola sortu zen hori? Nik erosi nikun jostailu berrik, hemen ikusten dezuen gauza polita hau, Ableton Pusha izena duna. Eta banun, bateriatik erten eta musika beste erabatea ulertzeko gogua, eta Patxusek ere pedalera erosizun, eta bilo genitun jostailu berriak, eta jolasteko gogua. Eta elkartu guinan lokalian. Eta etxian eoteko beharra. Osea, pandemian harrapatu gintxun. Bai. Toke de quedas azitxunan, goatzen. Iretxian izen, irian, bai. Nik toke de quedadanak saltatu nitun. Kontatu zigun, atera eta bere etxean geratzen zinen alo, eta... Ba, eske garaian ere musika eskolan ordezkapenak iten nahi nintzen, eta bidian harrapatzen ninunez, Arantzoaz, etxeazoaz, baina bidean geratzen zen. Bai, ze proiektu hau sortu ez pagendu, unezkeo suizidatu eginan. Lan nahi gendun da etziguten uzten, orduan, terapia. Ja pixkat urrun geratzen da pandemia. Gaur batea da ideia bat edo gero kontatuko eguna, baina
beste pandemia bat egongo alitz egingo genuke ezakit zer ezakit kuando, eta ni esango, ostras, igual deskantsatzeko, igual ondo torreko litzaiguke batzoi, Baina, Zinak lehenengoa hoi esaten, Eta ez oso alto esango, zati beste kruzifikatu egingo naute beste batzuk, eta, bueno, batzuk lasai izan genuen pandemia hori, nazkagarre hori edo. Bueno, ezakit, lehenengo abestia zegon dezue? Berandu da, Berandu da. Bai, ze deskribapen eman genion honi, ze ez gara oroitzen? Sigrid Cumbia relaja misterio txua. A ber, ni horrekin ze demontre egiten dudan. Guri galdetu. Eta bigarren abestia, bueno, hau mitiko bat, egal egiten, Kafkalardoaren kuadrillakoa. Ez esan, Kafkalardo hitzak ja bere baitan sanai asko daka. Bueno, berai utziko diet, erakusten zer den historiori. Zena ez, esplikatio edo jotzia? Naizuna, hori... Claro, gure showa, itotzen bersioak die, itoitze zank izena du, eta nolabait kantu guztik sartze ditugu irratsaio moduko baten. Gure showa irratsaio bat aurkeztia da. Horratik egin dugu sarrera eta, bueno, kontzertuan zehar o podcastan zehar ikusiko ituzeolako aipuak irratsaioari. Da orduan, gure helburua zein zan, itoitzen kantuak testu ingurutik ateatzia. Itoitzen kantuak dazka testu inguru konkretu edo abstraktu baten, porque, bueno, itoitzen kantuak ulertu behar die, bai. Zerbeza pila bat eran genuen hau inbitartian, orduan. Orduan, gure testu ingurua sortu dugu honi, da... Sigrid, berandudan, Sigrid erregina ez da inuna azaltzen. Nolako baten, nagorek interneten ikusi izun Sigrid nahizula esan antiguo nordiko, nola zan, sabiduria da olako konnotaziozko hitzak eta, bueno, takit itoitzeko zeatikan jarri zioten Sigrid, baino guk interpretazio askea indiogu horri, da iritze zaigu oso politia dela, eta bueno, nolabait, Sigrid personai bezala erabiltzen da, baina ez da inoizea azaltzen. Baina gainean, interpretazio askea egin dituzue abesti guztietan. Danetik, claro. Baina hori da artea ere, ez? Botatzezu eta gero... Gero sartuko geha hortan, ze orain arte ez nuen ulertzen gauza bat, azken asteetan ulertu duana, baina guazen abestiarekin eta gero itzuliko behar. Dale. Kitxakletekin ez pentsa, Haren bisitan zai Baina ama euria eta paso iluna seinalatzen zizkidanez ez dira etorriko inoiz ez zu olako ametxik egitez Mantxo zihun denbora bidean Leioan jarrita euriari begira Eta jendeak zion neska horrek Amets bat bakarrik dauka Baina egun batik esnatzerakuan Txantxan gorri bat ikusi nuen gelan Ta gero beste bat ta beste bat Inguratuan nengoen Txantxan gorria Gelako zapaian Txantxan gorria da Gelako zapaian Txantxan gorria da
etxeko leiuan, baso ilunetan, dabile galean eta txantxangorria naiz. Orain badut bihotz limino bat, eta biegal euriz bustiak, bularra dut ere gorri kolorekua eta txantxangorria naiz, txantxangorria naiz. Baso ilunetan, bete zaitan etxa, baso ilunetan, txantxangorria naiz. Baso ilunetan, nabile galetan, baso ilunetan, txantxangorria. Txantxangorria naiz egal egiten, egal txantxangorria naiz egal egiten, egal txantxangorria naiz egal egiten, egal egiten, egal egiten, egal egiten, txantxangorria naiz. Bortitza, Ez dakit bortitza, experimentala, ez dakit hau ikusten ari den norbait, hartu dezakeen hau como ze genioak edo ze ausartak alako bersioak egiteare, eta beste batzuk. Kriminales, itoitz hartu eta... Ez dakit olakoak esan dizkizueten. Joder, eske esan makundaduen izun, etxen, ikustezu formatua, hau etxen montau dezakegu, ez deula behar rolako holtzarik, ez saio lokiurik, etxen saiatu izan hori deu. Eta... Holaxe. Txankleteta, bainu jantziakin. Ai ez, udan bai. Forrobatzen nahi ginela, eskatu genion lagun bati, gertuatzeko, da genion sesio pribatu bat, porque lagun hau oso itoitz zalia da, eta pixkat hoi nahi genuen frogatu. Aber, egiten genituen berriziok ulergarriak ziren, eta itoitzale batentzako, aber, ze feedbacka izan zezakeen. Eta, bueno, laguna zan da, klaro. Esan zigun, nahiko ondo, gustatu zaizkio, kantu guztiko zaizekit, igual, batekin, na oso ados, geho joko dugun batekin, geho kontatuko izutzen da. Vale. Eta kasualidadez, ua izan da gure jita. Jita daukezu, gero, esango jazu zain. Ez, nahiko bereziak dira, baina bai, bueno, esate, haber ulergarria diren, behin estribillora iristen zehala, mundu guztiak esagutzen du, egan egiten eta horrelakoak. Melodia, abestitako melodia guztiak errespetatu ditugu. Bueno, bai, behin estribillora iritsita, bai, zagatik gero, eta bueno, gehiago sartzen zeatenean kaitz gauza horrekin, bai. Bueno, jotzeko moduak. Zu, Patxus, txiste bat daukagu jiri eta biok. Kuadriako bat eta tocar el bajo como Patxus. Hola.
goian. Eta, baxu jole, ez, baizik eta horrela. Eta ala ere, ni esango nuke, jetxe indezula urtekin. Zerati, azketan argazki batzuko dela urtekoak, hola, iaia lepoan. Eta horrela jo... Definitivak zain duin behar di, Bajua oso peran jotze bale mazu, eta puakin jotze bale mazu, bueno, izan laike, ez, postura egokia. Baina nik enun jebirik itxen, ez metalik, ez olako izerrik. Nik jotzen nun, pues, bueno, pues erromeian, pop roka, bueno, roka edo. Eta egila da aurreko baxua txikiago azala. Nardun gehiago altxatzen hon, zer oso honeon. Baina bajua hau, pixkata ondilagoa da, eta jetxin. Eta nik uste estetika horreka horretan, ez? Bastante... orain bai, orain nahiko normal. Orain ez da deigarria. Hoixe, orain ja, bueno, vale, perfecto, iritsi naiz horreka bikain horta. Bueno, lehen esan dezue talde hau sortu zenutela alako aparatuak erostetik eta experimentatzen edo. Bueno, ezakit eskerrak eman behar dizkiogu, baina zer egin zizun hori erosi nahia edo horrekin experimentatu nahia, zakizan... Egezakezula nahi dezun guztia. Osea, zure era moldatu ezakezu, nahizun instrumentuak sartu, bateriak jotzeko erabili, instrumentuak jotzeko erabili, sintetizagailuen bueno, uinak eta aldatzeko, efektuak aldatzeko erabili, grabatu, programatuak eduki gauzak, danetatik. Bueno, kontatu beharko dugu hor zer daukezun, zeren baxua nahiko normala da, naiz eta ikusten ez dezuen arren hor behian zenbat pedal dauzkezu hor. Bi, lau, 6, 8, ezakizen bat, eta gero beste ezakizen bat. Osa, hola. Baina ulergarria da, eta honena ere. Bai, baina, bueno, ezagutzen ez dugunak, ez... Orduan, push-up ikusi dugulako jotzen, eta segun ze programatzen dezun botoi bakoitzean soinu bat erreproduzitzen du, edo, baina hor gauza gehiago daude. Ordenagailu bat, ez dakiz zer zure soinean. Venga, kontatu, mesedez. Egia esan, push honek derrigorrez behar du ordenagailu bat, eta software bat, azkenean da kontrolagailu bat, beak bere hortan ez du ez erraiten. Behar du ordenagailua soinuak ateatzeko. Orduan, erabakitzezu ordenagailuan, zer nahi dezun, eta gero ja, hau da pixkat interfazan kopia bat edo, eta moitzeko errexago da. Daude milaka kontrolagailu MIDI, marka ezberdinak, baina bueno, nik niretzako erosuena hau zan, eta erosi nun, eta esan nun, aurrenengo bat experimentatzeko. Guain ate haute 3. eta ai ama. Igual olentzer hori eskatuko diot. Ez dakit galdera baliogarria den, baina supergarestiak dira. 800 euro inguru, balio zituen bere garaian, eta guain 3. Baldin bada ordenagailuak derrigorrez jotzeko gutxi gora bera berdin, eta baldin bada ja bakarrik jo daitekena barruan ditulako soinuak 1000 gora. Bueno, nahiko legala. Osa, ulergarria da prezioiek izatea, ez da 5.000 euro. Vale. Ez gero zala partakat, hemen 15 eurotan. Ai. No, 15 euro, ez. Igual 15 euro baliozun basea edo. Baina hor lan eta denbora asko dago. Esplikatu zer den hori. Gure Euskal Herriko Roy Butena. Future Woman. Bateria jotzen nunetik, esatezuten bakoitzean, akustikoa jo behar da, eta orduan ez ekarri bateria eta ekarri kajoi flamenkoa edo. Gorroto dut instrumento hori, kajoi flamenkoa, eta orduan, batez, iteten musikantzako, ez detelako egoki ikusten, bateria baino gauza akustikoa horik ez dago munduan. Orduan, esan nun, sortuko zerbait. Etxoin hor notatu da zerbait, Bai, bat ere gustatzen kajoia, danak erreko nituzke San Juan gabetan. Eta orduan, countrya jotzetik nator ere Frankekin eta lowridersekin, eta bideo desente ikusitugu, eta badau jende xelebria ere, eta ideia hartu nun, alako bideo batetik, eta hemen cash konverterrea jun, eta esan nun, gintonik bat beharren, gitarratxo hau erosiko betela, froga bat iteko, esperimentu bat, eta orduan, hor nabil, oendikan ere erakutsi zer lanean, gitarratxo bat, eta jarri diote piezo bat bombo lanak edo iteko. Esan dezaken hoi 3. bertsioa denela, ez? 3.0, bai. 3.0 edo.
Eta gero, txapa ezberdinak, soinu ezberdinak atea izateko, puntxik-katxi, adibidez, eta gero hemen txapa gehiago jarrizkiot, Eta laizter... Kajoiakin konparatuko ez Zalapart. Bueno. Zalapart izena jarri diozu Askoz zure eroso invento, jotzeko, tente jo dezaket, dantzatu dezaket. Bueno, momentuz kablekin lotua nago, baino hori ere konpontzeko bidian dago, bai. No, ni ez dakit ezagunan nadaen edo, baina bai honea jasaldi batean lagun batzuk, Barrenetxea eta bar, juntzan, eta esatzi, Bela Fleck superrona dira, bertan dago, Victor Guten basu jolea mundiala, superrona, eta gauza da, bere anaia, Roy Guten edo, Future Man, bateri jolea dela, eta horrelako instrumentuak asmatzen ditula. Interneten sartu, bilatu Future Man, eta ikusiko dezue, basu estruktura duen invento bat daukala, dena botoiz josia, eta pixkat zu mai gainean daukazunaren antzeko zerbait egiten dula. Ordenagailu batetara joa, eta bakoitzak dauka soinu bat. Eta orduan dijoa bateria jotzen, baina behatzekin. Eta egoten da, hola, espektakulu bat da, zail edo gaizki egingo dute esplikatzen, beraz internetea jun eta bilatu holako, eta ematen du astapenetan zaudela horrelako zerbait egiteko, orduan... Baina, bai, hori ere izan zen influentzi iturri bat, ez? Osea, country munduko hauek, zerbait, holako antzeko zerbait zana, eta Future Man digitalago, eta esan, hasiko naiz analogikotik, eta gero... ikusiko dugu. Baina bai, hori esperimentu bat, ni ere baterian beti nago hor iskinean zigortuta. Bai. Eta askotan dantzatu nahi dut, eta jotzen duten bitartien, eta bide bat. Bateriak zeate, argazkiak eta adeatzen dituenean, lege bat nuen, da komponente bakoitzeko argazki kantitate berdina. Igotzen nuela, gero igual adeatzen dituen gehiago. Baina bateri joleak ere bai, argazkiak behar dituztela, eta normalean ilunetan daudela, ez bakarrik atzean, ez zaizuela ikusten. Bueno, eskerrak guain, formatu batzutan hasi dian bateriak ere aurrera ekartzen, Bai. Eta horre bai da, niak oiote eta txiko tornai, showa daukatela bien artean antolatuta, eta beraien dinamika hori oso, espektakularra dela, eta bar. Eta, lehen esan dizut, baina, nire lau bateri jole erreferente, ez erreferente jotzen dezunagatik, baizik eta transmititzen duzunagatik. Bakarrik lau ikusi ditut transmititzen dutenak gozamen hori jo bitartean. Eta ikusten malin badezue bera jotzen, ez du inoiz galtzen irribarrea. Eta berdin duze taldeten da, eta dago flipatzen. Eta nesaten jode horrela bai, tio. Horrela bai. Eta zorionak. Claro, eske sufrimenduak eta izterdiak bota berdia lokalian, behin holtzara igota, hartu patxarana eta gozatu. Gainean, gozatu arazi. Zakiz talderekin ikusi zintudan jotzen, ezakit Low Ridersekin edo, baina gero beste talde batekin, simplea ezkeain, beste taldetan jotzen du, eta oso, ezakit zan, Frank Blackfield edo, eta askoz lasaiagotan esaten dizun. Zaude, como al ralenti, como, nahet gehiago egin, eta zaz, proiektu bakoitzak bere erritmoak eta bere tempoak ditu, orduan moldatu behar da, eta danetan ondo pasa. Eta horre esan zen hone, bai, makuluken ere bai, batez ere zeudela beste ritmo batzu zielako, eta horrek ejertzizio... Bai, eta teknikoki afrobita jotzia gogorra da. Orduan, eman zian zaplasteko eder bat afrobita jotzen hastiak teknikoki. Bai. Ni ezakit ez musikaz, así que... Normalen ez galdetzen, edo duela aspaldi urteak edo ez duela... Eta orduan, zuen instrumentu bezala, zuen jarraitzaile edo zuen erreferenteak, zeintzuk esango zenuten zirela? Ez que niko zorrexia dakat. Venga, ba. Ni txikitatik eta oain kotxian zede badakat, nik Marcus Miller jarraitzen nun, pila bat. Eta gaur egun, oaindikan, bere diskak entzute ditut. Marcus Miller netzako referentia da. Baina, ez iristen, ez da Marcus Millerren euneko 10, esanet, gustatzen zait, pila. Iritsiko bazina, utziko lukelako zure referente izatea. Hori, espentsa, duela urteak deskurritu nula, dauzkazu referente batzuk, eta hobetzen zoazen einean,
behar dituzu beste referente bat. Hobeak edo bidai hori egitera behartzen zaituztetenak. Baina erreferentzetzat ere nuke utziko, izatei jarraituko zuen, porque Marcus Miller historia da, musikaren historia, nolabait, Miles Davisekin hasi zuen bere karrera, eta, claro, nolabait, ja munduotan, oso zabaldua da, baina gaztetan, baxoakin hasi berritan, ez genitun olako erreferente, horrela jotzen zuten erreferenteik. Hemen Euskal Herrin, nik ezagutu nun iratzo gitar bat, bizkarezurra taldia, eta bertan, derrepente, eslapeatzea zuen, eta olako gauzak itxe zituen, baina ordura iritsi arte, batez Marcus Millerrek kopatzen zuen nire Dixmanak gara hartan. Ni DJ bezala oso txarra naiz, eta izenez, inoizen naiz gogoratzen. Baina, bueno, bai referente handi bat izan dela 80. hamarkadako musika, esango nuke, orokorrian, eta 70. Baina, DJ bezala? Ba, esan izenentzako naiz, izakorratzen orduan. Vale. Esan norbait. Baina adibidez bai esan zake, Joan Jett beti gustatu izan zait, artista bezala. Freddie Mercury ere bai. Gero bateria jole bat esan beharko ganu guain, Annika Nils edo Benny Greb esango nuke, eta gero artista bezala, errezelo bat banun, zein bide jorratu nahi nun, eta Ordiziko plazan ikusi nun Mercedes peon, eta esan nun, noski baietz, hau da bidea. Ez paezu ezautzen Mercedes peon favorez, kuskusiatu. Lotxa emate dit esateak ez duela esagutzen esan dituzun izan guztiak. Beraz, entzungo ditut. Bilatuko et. Joan Jett da, I love rock and roll, hori da, bea. Vale. Eta bastanteko egurra, arek ere musikari izan naizun, eta inorketzion uzten, inorketzun sinisten, The Runaways sortu zuten 15 urtekin. Bizitza xele gogor bat eukizuten neska hoiek, baita ere, industrian... Mercedes Peoneke bai izan zin? Jana bai, Mercedes Peone da Galiziako andre bat, tradiziotik datorrena, baino irauli du atope, experimentazio pila bat indu, tramankulo pila bat, teknologia pila bat erabili du, bere diskurtsua ere bikaina da, orduan, bai. Ta gero, azkeneko ere, deskubritu nun, deskubritu. Beste puntu batetik, igual humore puntu batetik, eta Rodrigo Cuevas ere asko gustatzen zait. Orduan ez da musika bakarrik, baizik eta artistak ze esaten dian. Azken aldian, neko fama hartu du, oain dela gutxi atea du azkeneko CD-a. Romeria, groseria. Nire bai, txarra naiz izenentzako, eta igual gero entzunda esaten, ostia, klaro, bai, baina izenentzako egia esan, naiz. Hori, naiz igual sekula baterian bakarrik fijatu gehiago musikan. Zue bai, nero kontatu ya, zu arte derretetik, eske, karo, zuen inguruan bilatzen interneten eta bar, zure lan kurrikuluma agertu zitzan, eta hor arte derretatik zatozela, zuzen dari ere bai, en fin, ez dala bakarrik bateria jotzea. Luzatu egingo gea, eta bakil gero lana auketzula, beraz, guazen urrengo abestira, urrengo abesti eta era. Ara, azken orduko albistea, eta honekin lotuko ditugu albiste internazionalak, itxuraz, linea barnetik esaten didate, Erromako ospitaleko laugarren solairuak zu hartu dula. Baina laugarren solairu hori ez aldek zaharren solairua? Mantuxuna, korresponsal bila jarriko izkina.
Barkatu nola, ez dakit izan zen nola ez. Hemen daukazu egero, ospitalian preso, eta bizitziatu espero, ala xeriltzera dator. Kupitxure da diratzen zi, handara Ilereko manalago, ibadaz badare maidak, ire telefonua, ala xemantzida bai, numero bat aldatu ai, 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 ai. Sei, hiru, lau, bost, bat, sei. Zortzi? Telefonora deitu duzu, une honetan, zalita edo estaldurarik gabe dago. Batzidan deitu, Karrera bat eginen dizot, Handara xar batek esana, romantiko eta bat eman da, galtzen duen etxera dator. Ibadaz badare maidak, ire telefonua, ala xemantzidan bai, numero bat aldatu ai, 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 ai. sei, hiru, lau, bost, bat, sei. Zero? Telefonora deitu duzu, utzi mezua seinalea entzun ostean. Are you ready tonight, tonight? Are you ready now? Ez ez zarrapau. Are you ready tonight, tonight? Ambulantzia! Are you ready now? Hola! Albiste internazionalekin, itxura santuxuna topatu inau, korresponsal bat. Ez omen den italiarra, baina euskerazekin. Zuzenen berarekin, esan zigun, nola baite, ez dula bere izena eman nahi, beraz, ziru ditzen, erizen espitosa ditzen bazionagu. Arratsaldeon, erizen espitosa? Arratsaldeon, Patxe Makoki eta entzule guztioi. Bueno, bintzat, euskarazaki. Beharko badakitzen bat euskaldun eta horretzen dituken erromara pizza jatera. Amiga, horregatik, eta hori kasi nunan, ez? Bai, eta gero, oraintxe su hartu berridiken solairu honetan bizi ditukelako Ezekiel eta Sigrid. Ara, Ezekiel eta Sigrid, bizen horiek oso sonatuak ditula Euskal Herrin. Ik ba aldakin Sigrid ez denela inoiz agertu? Hemen erre somatzen da bere presentzia, baina ikusi nik ez diat ikusi. Da Ezekiel hau ez den izango Ezekielen doktrinako Ezekiel. Bai, gurpeilak sutzen dizkiken bere horre. Ahora, baina gaur egun edadetxo bat izango din, ez? Bai, baina... Lutxo izango den. Bai, baina berdintziok. Bai, astoratzen dizkin, bertako aguratxok. Bai, badakik hemen urbeteinkatu asko ziok. Eta gaur egun nolaz zutzen dizkin gurpilak? Ik badak esagutzen dituke itxasuetako sirenak, ez da?
badakik melodiatxo bat abesten ditek eta mundu guztia beraiengan hurbildu eta bere nahiak betetzen dizkik. Ezekielek berdin, melodiatxa jo eta zardenak arrotzen dizkik gurpilak sutu eta ospitalari su eman arte. Desafinatzeke nazirik gabe Jadanika gure lehoi itxura du eutxeri Gaueko pareta espraiatu ditu Amazazpi urteak, amazazpi zuri dira Ezekiel Mingotxaren merkromina Ezekiel Libar laput bataiz Ari xingle bataiz Vertigo Ere muko dunetan Horren aturrik gaueko bazterretan Ere muko dunetan Horren aturrik gaueko bazterretan Ere muko dunetan Horren aturrik gaueko bazterretan Ere muko dunetan Ego naiz pentsatzen, ze zail izango dugun urrengo urtean gure berezi hortan aber nola egin, hau baina berezi edo arraroago den talde bat, joder. Bueno, hola, mendikan joate batzuta igual, estandarra markatzen dugu, eta hondik, ja, desbari ondillo, ba. Jakin nahi nuke, behin erabakitzen dezuela hau probatzen hasi eta esperimentatzen eta bar, zergaitik itoitz barkatu. Aurrenengo abestiak egal egiten ertentzulako, eta esan genduen, bueno, nahiko lan izango dugu, katxarreria ezagutzen, gainetik abestia pentsatzen edo sortzen hasteaz gain. Eta esan genuen, bueno, hartuko dugu aitzaki bezala itoitz eta kitxo. Bueno, eta fanagealako. Dana etzak kontau. Eta gila da, itoitzen kantuak moldagarriak diela. Oso ondo daude nolabait konposatua, gure formatuaren lelo asko dazkate, harmoniak ez die oso komplikatuk, eta melodiak superpolitia die, eta aski ezagunak. Eta guretzako erresagoa zan, jolasen ibiltzeko, kantu ezagunekin erresagoa da, konposatzea jarretzea, baina, porque ez dakigu noaino iritsi gintezken katxarro hauekin. Baina hasieratik erabaki zenuten itoiz. Ba, bueno, pues... Ez horre, probatzen egin jala... Nik kantu batzuk nekizkin, honekin, eta, bueno, pues, bida, horrekin hasiko deu, tiratuko deu, da, eske gileza, gero dana kuadratu zigun. Gero, itoitze bauka gauza bat, esan nahien inguruan, neri gutxinez kostatzen zait jakitea zerren inguruan abesten duten orduan, horren bersio batekin moldatu zuen interpretazio librera, ez dakit arriskatua den, ausarta, nola ikusten zuen? Hoi publikoak erabakitzia, nik ez diot etiketai jarriko. Ez genuen pentsatu inen genuen eta kitxo. Itoitzekoak esan dizuete zerbait? Bai, kontatuan egon geha Jimmy Arrabaitekin, bateri joleakin. Da, honi oso ondo irutu zitzaion, gustatzen zitzaion. Berak bazekin zaren inguruan abesten duten. Itoitzen abestiak. Galdera polita da, Ez genion galdetu egia esan. Hemen mundu guztiak lautelatu kantatzen du, baina lautelatu, uste, Wikipedian jartzeula, amor romantiko surrealista.
Hola bezala, hola deskribatzen du Juan Carlos Pérezek. Eta dena izan daiteke surrealista. Eta eski nik uste itoitzen diskografia guztia izan likela surrealista. Pixkat. Eta zuek esan nahia argi usten duzue, edo ere bai pixkat publikoaren interpretaziora. Kontestu bat ematen diegu, baina hortik aurrea. Ez que haiek berdin etxegu, Ez dugu esplikatu aurreko abestiak zer kontatzen zenuten bertan. Bueno, pixkat, bazada Italiako zea bat, baina zuneri kontatu zenean lau hitzetan, esan jode, madre. Itzeina ez, abestien inguruan? Bueno, hau gure showeko zatitxoa da, ambulantz eta gurpilzutxuak, bueno, gurpilzutxuak deitzen diogu, baina berez Ezekielen profezia da, kantuan izena. Eta, bueno, Ezekielen figura grazia etxe zigon, Sigreden figura grazia etxen digu ere, eta bilak nola bait, pues ja, gaur egun itoitzek jozun, 79tik 89 alegia, 30 urte pasatxo utzi zutenetik. Orduan, nik uste gaur egun figura hauek alditugula mamone hau nola bait. Eta, pues hoxe, leheno kontatzen izunez, irratsaioaren zentzu honi, pues hauek ematen diote, pues albiste internazionalen saila. Eta pixa jolasten dugu personaiekin, da, bueno, humore puntua sartu nahian eba showuan, bueno, nolbait, bueno, egia da igual, hasta esango nizuke konkretatzen ditugula pixkait personaiak. Haiek ez juzte horren beste konkretatzen. Bueno, testu inguru, igual abstrakto baten sartzen ditugu, baina egia da testu inguru baten sartzen ditugula, eta nolbait pixka bat definitzen ditugu, porque personaje hauek showian zehar erabiltzen ditugu ere. Gero bukaeran ere igual agertuko zaizkigu. Igual. Eta zerrekin sentitzen zeate komodago? Pixka eta bestiak esplikatuz zerren inguruan dira, edo bakoitzak interpretatu dezala nahi duena? Ez ditugu azaltzen, guk jendeu gure historia hau, eta kitxo. Musikaren parte, artearen parte da, ez? Interpretazioa. Guk argi genekan letrak eta pixkate aztertuta, iruitze zaizkigula oso komiki edo zinematografikuak nola bait. Eta orduan, gure beste histori bat montatu dugu, irratsaio bat, baina, bueno, storyboard txiki batekin, ez? Itoitzek eman digun storyboard horrekin. Nola bait. Orduan, claro, pues erten digu xelebrikeri honek. Ni deskubritu... Nik esango nieke, gu ikusi nahi gaituenei, esango nieke, torri gure show bat ikustea, eta igual, hasiratik bukaerara ikusita, entzunda. Irratsaio guztia. Ulertuko dala irratsaioa. Karo, hemen abesti eta abesti artean ez dute beraien showa montatzen ikusi duzuen edo entzun duzuen zatitxoa ezik, baina hor badago testu inguru bat, historia bat, hasieratik bukaerara, irratsaio bat, eta dar. Zeratik esaten dizuen hau, bira, orain dela gutxi arte askotan entzuniela musikari esaten, ni ez dut esplikatzen eta jendeak ulertu dezala nahi duena. Eta hori beti moskeatu izan nahu neri, pila bat. Zer esaten dut, joder, zerbait kontatu nahi zenuen, kontatzen dezu, baina gero bakoitzak ulertu dezala nahi duena. Txokatzen dinduen. Ez nuelako ulertzen, esaten zuten guztietan, bakoitzak ulertu dezala nahi duena, ez nuen ulertzen hori. Hain dela gutxi arte, badago artista bat, Maria Jose Yergo, kristona hotxa dukana, egia da, igual ni ez duela inbeste konektatzen bere musikarekin, bai bere ahotsarekin, bere ahotsa mundera iruditzen zait, baina bera esplikatzeko eta elkarrizketetan txunditzen duen pertsona horietako bat da. Eta berak esaten zuen, ni esango banu, herri txiki ontakoa naiz eta ez dakizar egiten dut, hitz gutxi erabiltzen ditu bera bestietan eta esaten du, herri txiki batetakoa naiz, orduan, jende gehiagok ulertu dezake edo lokalizatu dezake bere gorputza abesti horretan. Esplikazio handirik gabe. Eta hor hasi nintzen ulertzen, bale, zu zerbait kontatu nahi duzu. Kontatzen duzu, baina hitz gutxitan eta pixkat abstrakto eta horrela bakoitzak kokatzeko bere irudimenean abesti hori. Eta niri gertatuko balitzait bezala. Ni pixkat ontoa nahi zenez, orain arte naiz kontuatu, 42 urte arte.
Baina, bueno, gustatzen zaite, hor abstraktu ustearena, eta bueno, Maria Jose Hiergo ezagutzen ez pasako gineke justo esplizitura, claro. Eta gaur egungo parrandeako musikan esplizitismo gehiegi dao. Quiero montarme en tu velero. Bueno, horrekala ere metafora puntua da. Ja, baina oso esplizitua da, ere. Edo danak metafora berdina ulertu nahi deu. Bueno, gero kontatuko idan, igual beste esplikaziorik ulertzen denen. Bueno, bai, eta ez da gaur egungo besti bat ez da ere. Eta gaur Igual egungo kantzeko die. Nola da, Quevedo honen, uda hontan, enaiz batuko hain Quevedo honen kantu bat, baina ziaro esplizitua zan, gu ginen, gaina udako ginen Soriako herritxo baten, kanpinean, piztina alboan botata, eguzkitan, eta txiringituan, Quevedo zakaten, a muerte. Ontaz, guatuko da intzan usan izaga, itzute banau, berari eskuminak. Zitala zan, etxeon metaforaik, etxeon abstrakzio, zan esplizitua. Bai, ez da, egal egitenen bezala. Ez? Beti ulertzen da, askatasun, ez dakizer, bakinizer, guk ulertu genuen, Kafkan kakalardua zala, baina, bueno, txorian. Metamorfosiaren Metamorfosia, beste puntu bat. Zaleike, eta letra irakurtu bat imaz du, bueno. Bueno, nirezako egal egiten beti izan da, egal egiten, Bernardo Atxagan letra daka, egal egiten Bernardo Atxagan letra da, o igual horrekin zehazek gehiago ulertzea. Irakurri barkau. Bueno, bertsioak egiten dituzue, nondik hasten zerate lan egiten, bertsio bat egiteko, ez dakit, lehenengo interpretaziotik, eta horrekin jolasten dezue, musika gintzatik, edo... Igual pixkat letran hausnarketatik, ez? Ia ze irudi iradokitzen digun, ikusten deu, komedia bat dan, edo bildurrezko film bat, eta horren inguruan hastega pixkat ze musika ingo geniokin pentsatzen. Gutxi gora bera. Ze sentsazio transmititu nahi deun. Bai, gertau zitzakun, berandu dakin, ez deu koñaka kontau. Kontatu, mesez. Orain, hola utziko gaituzu. Nahoreko beto kontatuko, baina... Venga, hore. Nik guk ikuste genitxun personajea berandu dukago Sherlock Holmes da Watson, porque nolabait aietia detektibek. Eta pixkat kontestu bilintxo baten da beste guztia... Nahore kontatzia. Baixa, Sherlock Holmes eta Watson, euritan ez dakizer, sigriten bila, jakinduria nordiko honen bila, baina ez da inun azaltzen, eta gero ikusi nun dokumental bat, kumbia rebajadan inguruan, eta da Monterreien, Mexikon, izorratu zitzaien viniluen Tokata eta orduan veloziadez jetxi izan, eta kumbia izan berren kumbia, da kumbia rebajada. Etzeo, tokata gehiago, eta herri hortan. Eta esplikatzen, pues rebajada, pues como el alcohol, pues rebajada, no sé qué, eta estetikoki jazten dira emo itxurakin, iliakola, ez dakizer, erropa supera hundiak, eta eman zegoen, nahi behintzat, alako gauza ilun turbio, ez, Sigrid eta Watsonan Londreseko kale zikinetan Sigriden bila bezala, ez? Eta kumbia rebaja, pixkat erdi misteriotxu, erdi dantzagarri, erdi zerbait, eta gero kumbia rebaja dontan dago personaje bat, Satanas, izen aduna, eta orduan, juntatu zitzaizkigun, 1000 txorak eri burun, da esan genuen, berandu da, kumbia rebaja dingo dut, eta kitxo. Bueno, sasi. Ez kumbia rebaja ez da ere. Ikustezu nundikan atatetzigun ideia. Inspirazio iturri anitzak dazkagu. Eta hemen, podcast hau, hasieran esan barko genuke, arkatza eta paperarekin behiratu podcast hau jakiteko zenbat referentzi dauden egiten, gero bilatzeko, zeren. Ni etxeko lanauzkat, orain hemendik etxera itzuli, eta abertzi eustea. Aukera bat bakatzu, dokumentala ikusteko mundiala da. Zera, irekian dago... Garaian YouTubeen zeo, nola 15 minutuko... Vale, reportai bat. Gero gauza luzeagoak ere badaude, baina, bueno, hola... Piskat, genera sortu zuen, bertan.
Bai, hori da. Tokada diskoz bat, hau txintzan, revoluzioz jetxintzan, kanta guztik mantxoko, ez zion beste tokatek, eta esan zuen, ze ondo, hau gantzagarria da, pues venga. Oso ondo, orain bai, tximeleta, rege. Galdu egin ziren. Tximeleta haiek galegiten, itxasoaren isiltasunerantz. Ez joanez
basoan. Eskerrik asko. Zer publika deikorra zakan naune, Bai, saiatzeiuk, txalo gotzen. Bai, beti esatet, hemen, grabatu horretik gaur astu egin esate, baina publikoari eskatzen diot txaloak kortxiatan ematea eta ez beltzetan. Azkarro bitzareko, eta ematen du, 20 ordez 40 pertsona gaudela hemen, eta kamaratan ez da ikusten. Hor, kamaran atzean beste 30 pertsona daude ez dituzena ikusten. Txibilidekin batea, ez da? Ez duten agertu nahi eta, zei, bueno, a ver, sartu nahi nuke pixkat musikaren profesionalitatean. Zeren hemen batzuk pasaia berez musikara dedikatzen direnak, irakaskuntzan eta bar, eta beren banda propioa dauzkatenak eta bar, eta nahore. Biraz, zuen inguruan bilatzen atea zait zure LinkedIn horria, eta hizkuntza, zuzendari ere bai, proiektu artistiko ezberdinak, eta bar, baina musikan ere bai, talde askotan ibili izanez, hor utziko izut, botando la pelota. Nola ikusta ez du gaur egungo egoera musikari profesionalentzako, edo hau musikaz bizi nahi dutenentzako? Lotxagarri. Zergaitik? Remate gol. Zergaitik. A ver, venga. Eskuadratik, zapa. Ez, lotxagarria da, ze ez da profesiotzat hartzen kulturalki. Zu lanea baldin bazoaz, lanea zoaz ostalaritzara, irakaskuntzara, fabrikara, ona ezuntokira, baina kontzertu bat jotzia ez da lantzat hartzen, musikari izatea ez da lantzat hartzen kulturalki. Orduan, gero ordainsariak ere, ez da ordainsaririk, burrukatu behar da. Eta gero sartze bazea managerment zirkuito baten, igual orduan zerbait kobratuko bezu. Pixkat gehiago, katxe minimo bat. Kontutan izan? Kontratatuta, autonomo baldin bazea, izorra izeujan berdezu dana. Bestela itaizkizute alta bajako kontratuak. Beraz, luzea beira ze baldintza dia horiek, ze zaintza, ze kultura hitz bai eskulatan. Galdera, Euskal Herria, to. Bai. Eta orokorren ez, eraman izun estatu guztian. Ez da musikari edo artiston estatutorik. Igual, zinema ingurun zehose dakate, baina musikan bat ere, orduan, ez zintzea ezerri heldu. Estatu Espainiarrean urte batzuen inguruan beti ateratzen den gaietako bat da. Bai, eta diru laguntza sistema bat izan beharko luke, diru hori erabiltzia benetan industria bat sortzeko, baino ez industria bat goitik, iten nahi dian bezala, industrias kulturales y kreatibas. Baizik eta bermatuz, kontzertuan nahi baldin badegu, eman diru laguntza musikari horiek kontratatzeko. Edo diskoa grabatzeko. Gaur egun diru laguntzen publikoak dira, orduan askotan aitzakiak dira promoziorako 6.000 euro. Bai. Ze, Instagram eta Facebooki ordaintzeko? Bai. Eta... Edo erdiko hemen publizidadien goizun manager horri, beti ere erdibidekuak eramateute dana. Eta gu gaude, gauden bezala. Eta berdin esango izun ni, gu barkatu proiektu bezala, lehenengo eskerrak eman behar dizuegu ona etortzeagatik. Jakin da zenbat ordaintzen dugu, ez dugu kontatzen, normalan publikoak ez dugu kontatzen, baina bai ez dala nahikoa. Hemen elkarteak jartzen duen diru bat da, a fondo perdido, musikariak ekarri nahi ditugulako, eta bar. Egia da, esfortzu bat egiten dugula, gutxinez ordaintzen. Beti. Eta kontratu bat dago, batez ere YouTubeen eta babesteko esgaren inguruan eta bar, baina diru laguntzak ere bai eskatzen ditugu. Gu elkarte bezala. Eta ez dizkigute inoiz ematen. Esaten dute ez dela interesgarria. Baina gero danak kulturaren aldeko eta gaina hitz larriz, Eta gero ikusten duzu urtero milioika euro dedikatzen direla, eta hau ez dut esaten Estatu Espainiarren bakarrik, baizik eta Euskadi mailan bai, Gipuzkoa mailan, milaka euro daudela musika sustatzeko, kultura sustatzeko, arte ederrak, gauza pila bat. Zinerako ematen dira milioika euro, baina musikarako gutxi eta normalean
dago apartado berezi bat jaialdietarako. Hor ja dagoen publizitatearekin eta bar. Baina horrelako proiektuetan, eta urteak dara bazkigu eskatzen, ere bai jakin behar da eskatzen, Bai, Eta hortaz ere bai beti esaten da profesio bat egiten dela, eskaerak egiteko eta bar, hori Bai, eta hori da pixkat, artearen faltsukeria edo justifikazio beharra alperrikako dosierrak idaztia edo dosier politena eta gero ikustezu emaitza eta nahi askotan begia esan da irutzaizkit txerrekei bat. Bi moga behin da daudelako, azkenian pasautelako denbora dosier bat iten eta ez benetan artia iten eta berdintzait zer dan. Hola gabiltzetenak. Eta bai... Eta hau esateagatik lagunak iten jarraituko dut, Ez, bai, ni uste baiet. Gutxinez musikarien errespetua baduzu. Bai, ni autonomoi naiz, egia esan, aktivismoz. Kokotaino naholako, ez dakau diruik ez dakize, eta kaina bat hartzeko 3 euro bai, eta ez dakize bazkari 100 euro parranda, eta ez diozu artista bati eman nahi, edo talde bati bakoitza 20 euro ematen nahi zehala. Entzun inberdezu ze garesti da, barkatu. Kulturai ez dut sustatzen. Horregatik da, arazo kultural bat baita ere, eta buelta ematen hasi hartzaio, eta gure lanai baloria ematen. Eta sarrera bat inoiz ez da garesti. Gero bai, ez dut abogado del diablo egin nahi, baina, edo izan nahi, baina bai, bueno, gu auzo elkartean eta ibilitakoa gera, jai batzordean eta bar, eta bai, musikak badu espazio berezi bat gure jai guztietan, baina ez daukazu nahiko presupuesto auzoko jai batzu zerenean, orduan nola gestionatu hori, musika eskaintza bat egiteko, eta ordainduko bagenu merezi duten guztia. Pues hor, diru laguntza zikin horiek kendu, eta auzoko festak eskatzen baldin bezkizu 30.000 euro, eta 10.000 baldin badia, edo 20.000 musikariei soldata duin bat ordaintzeko, konponduta dago arazua. Baina nahi, gogua behar da, arazoa konpontzeko. Bai, baina 30.000 euro ez dira. Botatzeagatik zerbait, ez? Edo, karpazaliai inoiz ez zaio deskuentua eskatzen, eta garagardua ekartzen du nahi ere ez, beti guri eskatzen zaigu. Eta gu festetan bizigea. Bueno, ni onartu ardet, hemen egontzala jugada batu hain dela urte batzuk, lautxon da genuzkan, groseko jaietan, eta ikusi zuten askoz praktiko, merkeago eta eragingarriagoa zela, karpa handi bat, zine, zirko, barrun. eta hilaua eragileak txosna bakarrean lan egitea. Eta gainean euriaz eta kubierto zaude, eguzkiaz ere bai, eta hor egon zan ere bai diru hori erabilia daiteke beste gauza batzutarako, eta bueno, beren general batzutan sartu gara. Baina behar da lokaztu. Bai. Bestela ez da ikusgarritasunik eta jendiak ez daki. Dik nire inguruan lortu dut jendiak esatia, lanea zoaz, bai, lanea noa. Eta gaina da, asteburuko turnua eta gauez. Besteak festan da denean, jai ez da denean. Eta ez da ordain, beste zein lanetan hori ordaindua da, edo porrak dira, edo ez dakize. Eta ordaintzen da gehiago. Karo. Gaueko turnua eta asteburutan. Eta abuztuan. Jornada especial. No? Baina gero, herrietan ekimenak montatuz geho, ekimen horita oso jende gutxi gertuatzen da, edo oso gutxi ez esan. Eta hemen, ze talde bikaina da ganda, ze publiko maravilloso. Gutxi eta onak. Hor sartu behar nintzen, Adibidez, kontatzen zidaten, anekdotatxo bat, takitegile izango da, zen nien naiz Parisen bizi, baina kontatzen zidaten Parisen badala korronte bat, igual lanetik atea, eta igual taberna jetxi ordez, edo beste bete beharrak egitera jun ordez, rato bat dedikatzi jote, igual ez dakize saio ikustea, oain antzerki bat dakau, jun gaitezki ikustea, esposizio, pinturak eta holako... korronte bat badago kultura sustatzen duna eta sortzen du olako korronte bat. Eta orduan, egia da, gizartea sensibilizatzen dela
Da segurunik, hau den aplikatuz geho, eta kite Euskal Herri nola alkoholitzake noi aplikau. Bono kultura dakazu, pa jovenes. A lo loco. Bueno, eta... Helduak ez du konsumitzen kultura. Eta claro. zeiritan gaude. Kultur hirigune, hiri izan zen Claro, Donostia. jarri etiketa hoi, baina... Eta zertarako balio izan zuen. Asuntoa da, rutina sortzia, eta hori oso zaila da. Baina sensibilizazioa gertatuko litzake gizartean. Hor, barrez, bueno, beste galderatako bat, eta zuek bideratu dezuena da, publikoa eta zer respetu dion artistari, eta... Hori da, anuetan, ondela, eta egia esan hasi berritan, kontzertua jo ginen, eta usted bosgarren... Anoeta herrian. Anoeta herrian, markatu bai. Anoeta, pelodromoan... Joder, esan eroro hostia, ni uste nuna baina. Anoeta herrian, gaztetxekoek antolauta, sekulako borondoti izan zuten, da nolabait aprotxatu zuten ebai, garagardo azoka bat, eta gu jarri gintuzten hor jotzen, uste, ez, bosgarren kantura arte zigutela txalotu. Baina behituz musika klaseite deu. Patxekin. Ulertu zuen arte nundizi joazten gauzak, hola zeuden danak. Claro. Garagarduan da frontoi baten. Osea, frontoiak ere Euskal Herriko udaletxe favorez jarri kortina ehar batzuk, pixkat prestatu akustikoki frontoiak. Esaten da, Euskal Herriko musika soinu teknikariak osona direla frontoietan kontzertuak egin dituztelako eta hori sonorizatu beharrak egin dituela oso. Ezin da, baina ezin da. Erreverberazioa no hay como quitarlo. Ezin da. Eti bitparetan. Zumaian, Benito Lertxundik kontzertua moztuzun eta esan zuen hau ez da posible eta etzun jo. Ez da posible. Frontoi baten kontzertu bat, aretuak zertako daude, edo bentsat moldatu akustika pixkat. Gaina hori, lan nahi berdeu, gure ez da nere mugaten. Egia da, aezkura jute baldin batzea jotzea, aezkun ez dago frontoia beste zerrik. Eta kontestua daude. Eta tapatua da, eta bikaina da, eta leku gisa, barabiloso, baina akustikoki, penagarria. Zumaian bi aretu daude. Bain bi kontzertu. Claro, bai, horretik, Zumaia baten, jode. Bueno. Udaletxearen laguna. Ja, pixkat, askatuta behar guzti horiek urrengo abestira pasako gera. Negua iristen ari da, beraz, zelurretan. Bai, hau nola jarri genuen, deskriopena mesedez. Negua beroa da. Negua beroa da. Horrek ez dizu zerre esaten, nala? A ber, baina zelkarrizketa txailo zehazu. Esan dezaket gauza pila bat, baina negua beroa da, beroa erlazionatu da zakedana, igual pixka nazkagarria da, beraz ez dut ezer esango. Baina argituko izuegu. Ointxen teikuko zuet dana. Desagertzen dizunean, esango dizut zergatik izkutatzen zaren, zergatik hain pozik urtarrilako elurraz. Zurea den lehenengo argiaz abiatzen zera kaletik urtarrila untan emeki urtzen ari da zauri gorriak erakusten baita ere zureak ez diren bideak urtarrila untan
sendatzen elur pompa. Zauri gorriak sendatzen elur pompa. Urtarrila hontan Ikusten nola negu ere eharra dan. Negua berua da. Egualdi ona. Kantu honekin lotuko dut leno esandako bat, laguna gonbidatu genuenian, kantu hau ez zitzaion gustatu. Eta nolabait jita bilakatu zaizu. Zatzun eske lurretan, eske son palada polita da, bida, berotu indeu. Ez ordina, desde luego. Aldearrian. Ze nostalgi. Gora negua. Ze esaten zaizu, ojalá que nieve... Ojalá que nieve elurretan. Ah, vale. O sea, Juan Luis Guerrari de referencia, Claro, ojalá que iba al café. Claro. Claro. Itoizezan proiektua ITZNK irratia. Zure irratia. Marrumaren ondoren, ojo, Bueno, kiterantzuna, baina zain noizko diska grabaketa edo zerbait. Ara, a ber. Patxara nahian berdet. A ber. Publikoak diru pixka jartze bau, igual orduan grabatuko dau zerbait, itoitzen bertxio alderbes hauek ondo, eta bestela... Crowdfunding bat, eola? Crowdfunding bat. Inun, nik bakarkako proiekturako, eta oso gogorra da. Ze sentitzezea pixkat... Eskale, mundu guztiek istonkaka, maia zu dirua. Proiektu hori nahi dut, maia zu dirua. Ni uste ikusitut crowdfunding batzuk ondo eginak, eta ez da bat Euskal Herrian oso ondo egiten diren salmenta horietako bat. Proiektua prestatu behar da komertzialki
sareetarako eta bar, eta ez bakarrik. Igodet eta crowdfunding bat egin dut eta aber aportatzen dezuen. Gertatzen da, ez? Bira ze pedazo de proiektu daukadan, baina ez daukat dirurik. Haino nahi izango banintz, hainbeste fiatuko banintz esaten duana, egingo nuke marromanako, eta nahi zausartzen ez da ere, baina, ez dakit, interesgarria litzateke hain gauza ez berdina berezia izanik. Pentsa interesgarria dela, gobernutik kulturarentzako ematen dan laguntza crowdfunding bat itea da. Katapulta, ez da? Piztumeta. Piztumeta. Bai, herria kultura sustatzeko. Irabazien bikoitza ematen dizuetela. Bai. €1, berreun, besteak beste jartze dituztela. Bueno, txerri burruka bada azkenean. Bai, saldu beharra. Eta hor daude ere, bai, sare sozial. Eta gero, bai, itezu hori, adibidez nik, bai, Antuxuna, bai, nitune abestiak eta hola, baina gero, kontzertuak eskaini berdia. Eta hor, damazkit 2 urte ataskauta, umezurtz, laguntza eskatzen, eta jasoituten erantzunak publikatuko banitu Venga. Lotxagarriak. Handik lagun gehiago ingo zen ituzke, ez? Bai, hortantxe. Hori kontzertuak lotzen dituzten pertsonen artetik, o nola? Eta instituzionaldetik, ustez laguntzeko dauden instituzionaldetik. Bai, ja dana inda kasunean orduan etorri. Eta bitartean ere behar dute laguntza. Bitartean jan behar dugu, ez? Osea, prestatu behar da, probakin behar dia. Claro, beraiek lagundu dezakete, akaso agian, baina behin proiektua ja martxan dagoela. Osea, behin diska eta hor dago diseinutza, laguntza, diseinutza. Laguntza behar dezu azteko, hasieran infrastruktura, gauza proiektu raro bat baldin bakazu, laguntza hasieran behar dezu, ez? Eta grabatketak, eta kontzertuen, antolatze hori ere, eskintzatan sartzia, programazioan sartzia. Eta hor daude figura batzuk, leheno hitzein dugu, ez dakit mikroz kanpo kontratatzearena, bai, uste bait, grabaketan izan dela. Hori, enpresaren bat, eramateko, gestionatzeko managimenta. Baina horiek azkenean iteutena da, modan daun produktu bat hartu, eta datorren urtean beste bat. Eta, horrek lagundu dezake, agian, sare sozialak eta ni kruzada bat daukat sare sozialekin. Ogi etorri. Eta anotatzen da Marruma Kulturalen sare sozialak, apal doazela, ez dut tabarra eman nahi, eta de hecho kontra nahi. Zakite da kontuan izango da, Makoki? Baleiteke. Ni antzeko gertatzen zait. Baina nola hemen lantaldean ez dauzkagun, zenbat urte dauzkazu txust? 34tik berako jenderik ez daukagun, 20 urtekoak beti... Claro, oik da biltza tope, edo. 30 gehiago dauzkazu, ez? Bale. Buruak urdintzen hasten. Bai, eta orduan, ez dakit, sare sozialak. Batzutan galdetzen duan gauza bat da, derrigorrezkoak, ez? Jakin da. Porque gero duzu sakonkigo sartuko zea. Derrigorrez behar ditugu, sare sozialetik, Facebooketik, bi kontzertu lortu ditugu. Da Instagrametik beste bi. Zanet, ja ez dizue korre bat bialtzen emailea, guk gure plataforma guztitan edo gure kontaktua hortxe dakeu. Eta ez digute zuzenen bialtzen korre bat esan, nahi dugu, igual batean bat gertatu zitzaigu, egia da, baten gertatu zaigu. Baina nik uste, norbaitek kontatatu nahi bai gaitu, sare sozialetik kontatatzeu, gukin. Eta orduan, jazta, derrigorrezkoa dakazu, zer estela kontzertu gabe gailtzezea. Eta gero aparte, bombo barzaio, gero nola kudatzen dezun sare soziala, hortxe gakua, ez? Nola kudatzen dezun astero bideo bat egoten dezun, tontakerik egiten dituzun, nola bait bizia mati jozun, jarraitzaile jarrai dezaten, eta takit ni nao note zaharregi igual. Agure lehian naun, ez? Bai, osea, niretzako bai da gehiago eskaparate bat bezala, ez? Nun hortzauden eta oso errexea dan harremanetan jartzia norbaitek interesa baldin badu. Baina, kitxo, horrarte, pixkat
promozio puntu bat bezala. Naiz eta 1000 gauza igo, edo zerbait kriston arrakasta eduki, oso erresa da, bai, gustatzai dematia, baina gero horrek ez dakarkizu lanik. Horrek arira dakarkigu marruma jarraitu, marruma. Atsegin dut sakatu, eta jarraitu baina marruma. Eta etorri igandero, da kriston planazua resaka pasatzeko ere. Ama. Eta resaka digabe ere, bai. Bai. Baina egia da. Kirolik ez. Beti esaten dut sare sozialak, sare kudeatzaile bezala, nazkatuta nagoela, baina egia da, gure kontzertuen eren bat edo, azkenean sare sozialen bidez egiten dugula. Batzutan, laguna dauzkagu eta kontaktua pasatzen dizute talde edo musikari batena, baina gero beste batzuta, tipa hau eta ze kriston musika, eta nola kontaktatu, lehenengo gauza eta Instagramera, eta jarri bere izena, eta bere agertzen dan. Eta hola, haizu zuzea, eske entzun dugu zure diska, eta hola. Eta horrela idazten digute, bai, batzuk. Nola baita, artista baldin bat eta ez badezu sare sozialik, hilda zaude. Ez? Esango nuke. Gaur egun oso gutxik aldute biziraun sare sozialik gabe. Edo, bueno, ja... Gure mailakok. Agian sare sozialen aurretikan ja estatus bat lortu zuten artista horiek. Bai, baina... Baina gaur egun lortuko estatus hoi sare sozialen bitartez, ez? Bueno, da horretik, iparralden, Lapurdin nabil gehien bat, Mairu taldiakin, eta taldekide asko intermitentia dia, profesionala dia, eta sare gabe ere, ezagunak dia musikari bezala. Orduan, elkarren artean deitzen dia, badakitelako musikaria diala. Orduan, batzu baituzte saria, baina ez dia ez daude hortako ere. Zade saltzen, momentu oro. Hori, nola baiteko sare bat, ja sortu dute ibiliaz. Gremioan edo ezagunak dira, eta orduan, bueno. Proiektu artistikoa datatzen nahi baden, derrigorrezkoa. Baina... Ondo irutu zaidan azkenen ez, lagun taldea egitea musikaren arten pina behar dina, porque bestela txion ez erre. Baina igual proiektu artistiko berri bat ateaz geho. Baina... Magoik ez zionena, azkenen nolabait estatus batea iritsi aiz, eta iaiz hemen, txekinat, lokillok sare sozialetan konturik dakan, baina horrek ezin behar. Horregatikan geratzen dela askotan, eta nola ez gehan profesio ere, hor pixkat eskaparate moduan eta kitxo. Hor dagoena ere bai da, batez ere euskeraz. Proiektu bat eginda ere, sare sozialek zenbateko jartzuna izan dezaketen, zeren ni ez dut ikuste, iritsi behar zea maila batetara non jendeak bilatu nahi zaituen. Zuk sare sozial bitartez ezin duzu ezer saldu zure ingurukoak salbu, eta zer eskaintzen duzu sare sozial horietan jendeak jarraitu nahi izateko, edo jendeak esateko, bira, hau topatu dut, entzun, edo ikusi, edo ni ez dut klabe horrekin ematen. Argi dago. Orduan... Adibidez, nik errokako kola ezagutu nituen, nola bai? Ez, errokakoak ezagutu nituen, nik ezagutzen izkialako. Karo, ik bota... Amigo, ikusten? Ik bota idan aipua, eta gero, sare sozialetan bilatu ninenan, eta ara, nuntxe zeuden. Eta YouTubeen kantu da, nik... Ikarai hartan ez unan, sare sozialik ez ezerre, eta telefonik ez tare, ia. Baina hori ibiliken hau kierkitxarraka alde guztitan, sigrit bezala. Eta orduan ez hautzen izkidan, eta behin kontzertuan neon nauk, eta beste jende asko saiatzen naiz. Neuk ez dakatenian kontzertuik ikusten segertatzen den, eta juten presentzialki. Eta orduan, jende ez hautzezu. Eta berekin hitzaitezu, eta komentatzeizkizu, zertan da bien, ez da bien, mila gauza. Eta kuriosidadia dakatelako, beti izan naizelako pixkatola ikertzaile, eta saiatzen naiz ikusten, gero zeiten duen, kuskusiatzen, noski. Eta sare sozialetatik bilau zitxula, hori ez urterua. Eta hori, esaten genuen, hasi aurretik, pandemia garaian eta jende asko esaten zula, ezin dugu kontzertutara jun, eta orain kontzertuetan ez dagoain beste jende.
Berdin zaitze kontzertu, bakigu hemen ez, baina beste kontzertu... ACDC etortzen bada, bete Claro, duzu, bai. Baina Baina ja ez sare dezu, sozialik edo, eta bera. gainean ez dezu ikusiko show on bat. Oain dela 20 urte, agian, bai. Baina orain ikuste dezu, a ver si es la última. Hola. ACDC etzun kantatu gaina Axl Roseekin, azkeneko Holako zerbait. gauza raro bat dituen. Baina, bueno, zuen sare soziala zeintzu diren, salduko dugu pixka bat proiektua, jarraitzeko... Erresa dakau. Helduko jat, aparatua. Eta laguntzen badizuen ni, jo. Zaitze muitu, Patxuse artista xamarra da, bea pintatu zuen kaxa. A ber, ikusten da, hor, Twitter... Kaxa, nahorek ekarri zian, Bai. ardo kaxa bada, Bai, flikiak ardokaxekin inditzazkezue. Iskinak erosi eta pintau takitxo. Hementxe gure sare sozial, eta bandkama falta zait, hemen margatu, baina ez que etzidan den banak. Baina bandkampean ze eskintzen dezu, De hecho, bandkampen egal egitenen kantu esklusiboa dago, bestetan ez da ona. Baina bestela, pues eso, YouTubeen kanala dakau, Instagram kontua, danetan Antuxuna eta Patx. Hiru bat abestia dauzkezu, ez? Bandkampen bai. Gehiago, uste jate azken danak igonizkiala. Uste dut. Ondo masterizatuak edo ez, baina igual da, igo. Eta orain, Twitterra isa bat da. Egia. Pornoa. Eta YouTubek... Elon Musk ez dio jaramonik. Eta YouTubek dauka olako demonio itxura, eta Instagramek telebista, eta bueno. Antuxuna eta Patx. Bilatu... Eta Facebook dago pixatola derruituta bezala, porque ja zaharkituta. Nei esan zidaten, goatzen naiz, Facebook hasi zanean, da hortxe ibilinan jota fogo danok, eta gehoztikona, uste lagun bakarrak jarraitzen dula. Nik hori, taldetan ikusiete, sare sozialen arira eta sekula ez deteuki sare sozialik, crowdfunding hau arte, Instagrama zabaltzea derrigortu nindutela, kasi. Eta kasi gabeka. Bai, derrigortu ninduten. Eta ikusiet, nola MySpaceetik Facebookea pasatzezan, gero derrepente norbaitek esantzun Facebooka hila zehola, orduan Instagramea pasa berda, orduan gero TikTokea, orduan datorren urtean igual dago beste bat, eta indezu lan guzti horrek erozu zertako balio. Eta orduan, baina horre, ez dakit, zenbat denbora galdu nahi deten, hortan. Zenbat denbora da Ja, ni porque gutxi zeiten dut zenbat denbora eskatzi dizun sare sozialak kudeatziak. Asko. Gehiegi. Eta berdin du 100 ordu ez diren. Gehiegi. Niretzako ja, segun zenbat minutu dien egunean, ja. Guillo agure lehia gaitun, 42 urte. Ni tximeleta... Bendik tximeleta. Bai, baina kakalardikoa. Tximeleta kakalardikoa. Bueno, gure sare sozialak ere bai salduko ditugu. Bueno, goguna daukagu. marrumakulturalak.eus. Eta listo. Hor sartu eta aurkituko dituzu sare sozial guztiak, gure podcaste guztiak, gure YouTubeko kanala. Eta esango nioke jendiai ohitura hartzeko, gauzeta juteko zer dan jakin gabe. Bueno, ja hori 80 2000 urte... Baina, pixkat sorpresa izan dadin. Bai. Ez? Osea, usteko bere burua ere pixkat harritzen, edo... Talde honek jotze, ikusiko ditut 2 bideo. Ez, junta ikusi, eta pelikula ikustere, sinopsia irakurri gabe, favorez. Ni uste 2000 eta piko urte inguruan hori jagaldu zala. Bueno, Rodrigo Koasek esategun bezala, progreso ez da... Ez, progreso da, gauza batzuk ona baldin badia hola, pues hola mantendu. Eta orduan, sinopsik irakurtzia, eta bideoak ikustia da, gauza txar bat. Utzin berda, eta bueltatu berda, ez irakurtzea, gozatzeko gauzak. Eta hitz hauekin... Eta jendeak beti esaten du ados. Ez ikusten baino ados dago. Bai. Eta bira, erresa, gurea bezalako proiektu ezberdinak daude, eta jarraitzen dituzunean, bakizu, hilabetean behin, laugarren igandean, dagoela kontzertu bat, no seke, jungo naiz ikustea. Eta ardura pixkat, eta jadaka da, planazo bat, dakazu hilabetean behin. Sumatzen dut, jende gehiago datorrela kontzertuetara, artistak bere lagunak ekarri dituztenean. Kakalardiko gehala esan dizugu. Bueno, bai. Kakalardoak ez du dinor maite. Insektu maravillosak die, igual, Amaitu aurretik, eskerrak eman behar ditugu hor barran Alex lanean dagoelako, mesedez txalopiro. Alex!
eta gure barkua gidatzen eta teknikoki eta kalitatea ematen, ba hor, txusta, behinetan txustegi. Baina gaur zailtxo jarri dio, ez? Gaur zailtxo jarri dio, txustai. Inteligentzia artifizial batek egin zuen kartela beraiek bidalitako argazki batzuekin. Alper. Eta ez duen asmatzen, esaten dut, zer egingo eta argazki hauekin, ez dut esango txarra zer. Eta kreatibitatea, animal artifizial baten topatu zu. Probatzen, hau balio dit, venga, barrura. Hor daukezue. Eta, bueno, bani gaur elkarrizketak egiten eta bideoa editatuko duna. Eta bar, Makoki, eskerrik asko. Eskerrik asko, Marrumari, 6 urte, zorionak. 6 urte. Gukeiz ingoizki hau 6, patxuz? Hemen darraiu. Ingoizkin hau, noiz bait, ingoizkin hau. Eta nola ez, eskerrik asko, Antusuna, Patx, Nagore, Unai, laizter arte. Mila esker, Marruma kulturalari eskenitako elkarlanagatik gaur arratsalderako. Gure abarri ratsaioa aberasten. Bai, eta honekin 8 puntuan dizkiagu kasualidadez, beraz, orduko albisten laburpena. Basuan eta esatari lanetan, Patx! Beste esatari lanetan, produkzioan eta laguntzan, Makoki! Da itez eta enekako push player, zala par jotzen duen, munduan jotzen duen persona bakarra. Egia. Antusuna! Soinuan, teknikan, kabletan, beinat, txusta, mila esker. Mila esker baita ere entzulegoari, hemen zaudeten hoi eta etorriko zeaten guztioi. Ja! Sherlock Holmesek Watsoneri ardo bez bat hartunan autobide honen azken tabernan gaude. Oinak bilusik, FM English speaking musikaz fly. Jo, laino txiki bat bezalaxe, atentokeo, arrastorik utzi gabe. Meki urtzen ari dire kaletan telatu txurik lehioan jarrita ez da urina besterik. Zakertuko noizenean zale ikusi, histori berdineaz esango dizu. Ontzi eta zale ziri triste bat atzizkain buratu, arratxale euritxuak kamalo jentzat, zeurea den lehenengo argiaz, irrati batek ematen azken nahi durua. Makal etxian bukaera da, makal etxian bukaera da. Jo, laino txiki bat bezalaxe, Atentokeo, arrastorik utzi gabe. Autobusetik bera, abiatzen gera kaletik, kupiturik bazter baten begira, karra bat eginen dizue! Agure lehi batek esana, buelta baten manda ezekilen atzetik, xigriten atzetik, erenpuko dunen atzetik eta tximeleten atzetik. Eta norbaiten atzetik ere, ez? Bai, errezain espida, jarren atzetik. Jo, laino txiki bat bezalaxe, atentokeo, Arrastorik utzi gabe. Jadanik erreza abentura naia. Ilunaren inaz iluna desegi. Iban labur bataz. Harixinge bataz. Zulo urtinak miatu ezinik ezen. Ni nau gurpizitxuen jabea. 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 Jo, laino txiki bat bezalaxe, atentokeo, arrastorik utzi gabe.
Ezekiel, Sigrid eta Tximeletari. Etorri Antuxun eta Patx ikustea, eta aurkeztuko dizkizuegu. Gurekin kantatuko aldezu, aukera katzu, gutxikea, baina oso lelo errisa dakagu. Ezekiel, Sigrid eta Tximeleta. Ados? Sigrid eta Tximeleta. Guazen Ezekiel, Sigrid eta Tximeleta. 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 Sigrid eta Tximeleta. Ezekiel, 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 Sigrid eta Tximeleta. Mila esker. 6, 3, 2, 1, bat, 6, 2, zenba, gaur ez dare, jaben. Barruna kulturala.